proposamena, Saelaseko blog berriaren proposamena. Lehenengo hemen agertzen den irudia, erdialdean agertzen den irudia aldatu beharko genuke, jarri beharko genuke EHUko ikurra, eta bestetik, ingeleaz agertzen diren gauzak, euskaratu beharko genituzke baita ere. Baina orokorrean proposamen txiki bat egin genuen. Orduan, gauza da argitaratuko genituzkela gure berriak eta bierekin lotutako gauzak, adibidez, edo beste erabiltzaile batzuk egindako gauzak. Adibidez, hemen aurkitu nuen webgune bat, bie edo berrikuntza talde bateko webgune bat, eta ideia izango litzateke horrelako gauzak ere sustatzea gure webgunea. Bestetik, gure programetan deialdi berriak egiten direnean, baita ere argitaratuko genituzke. Adibidez, behatuk ateratzen badu zerbait berria, idatziko genuke deialdia noiz izan den, zeintzuk diren eskabide horriak, eta bar. Eta gero, bideoak edo horrelako zerbait egiten baitugu, adibidez, ikade guneak ekintzan jarmok egin zuen bideoa, hemen ere estekatu dut. Gero, hainbat ataletan banatu dut webgunea, hemen agertzen dira, Saelaseko organigrama adibidez. Lehen geneukan informazio bera, baina beste modu bateran idatzi dut. Horrez gain, nola kontaktatu edo eragin programaren buruko aurkezpen txiki bat, orain arte ditugun esteka guztiekin, bieri buruzko hiru deialdi, azkenengoa, behatze maika, edo aurrekoa, edo zazpi behatziko deialdia. Horrein agertzen dira, argitaratu ditugun dokumento guztiak. Foku berez gauza bera, egin dezakegu, edo azberri programaren barruan izango ditugun jarraldiak edo ekintzak baita. Administratzaile gisa zerbait txertatzeko gunearen administrazioan sakatuko genuke. Hemen ezin dute administratzaileak ez sakatu, eta zerbait berria txertatzeko oso modu errazean egin daiteke, bidalketa berria botoian sakatu, eta hemen nahi duzuen post berri baten izenburua, eta hemen idatz dezakegu nahi dugun guztia, oso erraza da, eta txertatu daitezke baita ere bideoak,
jarraitzaile batek nahi bali badu, komentatu dezake edozein berri jarri dezake iruzkin bat, leaf komen euskeratu beharko denuke hori baita ere, eta hemen nahi duzun komentarioa edo iruzkina sartu dezakezu. Komentarioak edo iruzkinak nahi baldin badugu editatu daitezke, edo onartu edo ez onartu daitezke. Adibidez, ez zaigu interesatzen, ezabatu dezakegu